Goi tentsioko linea. Gutxi balira bezala Zubietako erraustegiak buruntzaldiari egin dizkion kalteak, gaur hemen elkartu gara beste bat salatzeko. Bai, beste kalte bat. Erraustegiari atxikia egin nahi duten 5 kilometroko goi tentsioko linea berriak inguruko naturari eta herritarroi egingo diguna. Zubietako erraustegitik atera eta 5 kilometrotan zehar, baso, larre eta nekazaritza lur artean joango da goi tentsioko linea berria. Zubieta, Lasarte, Anduain eta Urnietako larretan barna. 2 metroko zabaleran eraikiko diren 122 kilovolteko potentziako zutabeetatik atera nahi dute argindar sarera zaborrak errausteagatik sortuko den energia. Aste honetan bertan, Europako Parlamentuak diru publikoz laguntzea debekatu duen jarduera bera, hain zuzen. Hori ere, beste multinazional baten negozio bihurtuko da, kasu honetan, Iberdrolarena. Lasarteko Euskal Alderdi Jeltzaleak eskatu zuen bere garaian, erraustegiko energia doan emateko Lasarteko herritarrei. Erraustegiaren ondorioak horren gertu edukita nolabaiteko konpentsazio moduan. Aldundiak noski, ukatu egin zuen proposamen hori. Zer ondorio, klase? Ingurumen zentroak ondorio negatibuk ez daka, bat ere, dena ona eta txukuna. Besteak beste, klima aldaketaren aurkako zentro ere ondoan egingo dugu. Aurpegia behar da gero, aurpegia latza. Gipuzkoan, berotegi efektuko gasen bigarren isurtzaile nagusia izango den Zubietako erraustegiaren ondoan egin nahi dute klima aldaketa ikertzeko zentroa. Baduten nun ikertu eta batez ere nun saiesto karbono dioksidoa, nitrogeno oksidoak eta bestelako gas toksiak izurtzeko. Az daitezela erraustegitik munduak eta klimak eskertuko die. Goi tentsioko linea tramitean dago. Laster hasiko dituzte lurren desjabetzeak. Erraustegiaren obrak berriz martxan. Korrika eta presaka dabiltza agintaldi honetan amaitu nahian. Ez da amore emateko garaia ordea. Lanean jarraitu behar da eta borrokan. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak, diputazioak, jaurlaritzak denek bat egin dute. Buruntzaldeko herritarron osasunari kalte itzela egin diezaiokeen erraustegia inposatzeko. Pankartak ere etzaizkie gustatzen. Herritarren protestak etzaizkie gustatzen. Argi eta ozen esan nahi diegu. Ez dugu atsedenik hartuko gelditu arte erraustegi toksikoa eta arekin batera eraiki nahi dituzten azpiegitura guztiak. Besteak beste, goi tentsioko linea. Eutsi eta animo, errausketari ez, goi tentsioko lineari ez. Bueno, queremos